Agiri bat erregistratu nahi izatera Barakaldoko udalean, sakatu erregistroa botoia eta sartu zure nortasun agiria edo argazkia gora begira dagoela beko ezkerraldean dagoen eskanerrean. Ondoren, sakatu eskaneatu. Eskaneatutakoan, pantailan agertuko dira zure datuak, zuzenak badira, sakatu zuzena botoia. Aukeratu jakinarazpenetarako helbidea eta sartu ala nahi baduzu, harremanetarako telefono zenbaki bat eta posta elektronikoko helbide bat. Azalpen eremuan eskatutakoaren laburpena idatzi ondoren, ez baduzu beste agiririk erantzi nahi, sakatu jarraitu. Aitzitik beste agiri bat erantzi nahi izan ezkero, sakatu erantzi dokumentuak. Ireki eskanerreko estalkia ezkerrako goiko aldean, sartu dokumentua ospez eta sakatu eskaneatu botoia. Agiriak ongi eskaneatu baditu, sakatu erantzi aukera. Bestela berriz ere eskaneatu. Agiriak orri bat baino gehiago badauzka, aukeratu eskaneatu beste orrialde bat. Eskaneatze prozesua amaitutakoan, sakatu amaitu dokumentua eta idatzi eskaneatutako agiriaren izena. Izenburua idatzitakoan, sakatu jarraitu. Ondoren, agiriaren azalpen erantzi nahi baduzu. Jarraitu botoia sakatutakoan, aukeratu sinatu eta registratu. Eskaera sinatzeko, hartu boligrafoa eta sinatu eskumako beko aldean daukazun pantailan. Sinatutakoan, sakatu onartu aukera. Erregistroaren frogakiria nahi baduzu, sakatu inprimatu frogakiria. Horrez gainera, aurkeztutako eskaeraren kopia nahi baduzu, sakatu inprimatu eskabidea. Erregistratze prozesua amaitutakoan, sakatu hasiera botoia orrialde nagusira itzultzeko eta hartu zure dokumentazio osoa. Eskerrik asko gure zerbitzuak erabiltzeagatik.